Zuak gara, desberdinak diren zu txikiak. Halako grina batek, barneko zu batek eraginda ekiten diogu une jakin batean bide bati. Abiatzen ditugu ametsak edota eraikitzen etxeak. Eta zu zaharrari berriak ekarriz elikatzen ditugu eguna, urtea, mendea, unea. Zua, zure, baizorekin eta horrekin. Zua, zure eta horrekin, lehioko pangozen, aurre egiteko zure. Mendi tontorta zelai baserrita uri, danak ageri dira elortu da txuri, ta itxasantzara agur guri, ies kadoaz negu horari. Lur ilun umel luze, oskirrita itxi, lurpean lozorroan, horren beste bitxi. Lurrak etengabean, ezin baitu bizi, lotadako unea ez alda iritsi. Lagunon sentitu, mozare zizara, zuzaka zubere, urteko egutegian da iluna barra, baina plazan piztu da esperantza garra. Taupadet izatea denok barra, zu guztioi piztuta eusteko indarra. Olentzero eta Mari Domingi etorri dira. Hemen izan ditugu. Baina ke arteko lauzoan desagertuko zaizkigu. Hala ere, gure artean ditugu oraindik. Etxerik etxe, zubilez zubil, goxotasuna eta ilusioa banatzen. Egin diezaiegun merezi duten harrera beroa. Gauaren ilunean, zua zudenetik hasitako lanari, orain arteko grinari eutxiz ekin diezaioten.
Txiki!